Bai geu ere, nahiago genuke, eno gozatuko bageno, bueno, jarraitzaile itxuek, partida onna baino, beren mutilen garaipena nahiago duenak, ba, hoiek, batzuek irabazi eta beste galdu, batzuek gozatu eta beste sufritu egin beharko dute, baina behintzat, pilota, goi mailako pilotaz gozatu nahi dugunok, partida handia nahi dugu, batzuek zein beste irabazi. Eta benetan giroa, 11 final ikusi dugu, 11 finalen lekuko izan gara, baina Josean, uste diat, binakako final batean, ez dugula sekula alako girorik ikusi. Ikaragarria duk, hemen dagoen giroa, zenbat oiu, zenbat animo, zenbat txalo, zenbat borrundara, zenbat pankarta, gaur gazteak dituk tartean, hauek jendea ekarri egiten ditek, eta bereziki bi aurrelari hauek. Eta bereziki nik esango nik eulatek, eh? Eulate beak, bai, berri edek, gaztea dek, final baten o txapelketaten ez zuen sartu, guain arte, lehenengo txapelketaik, eta finalea iritsiek, eta pelotai berrik gehiu ekartzen dinik, kaso honetan esango nik Aimarrek izarra hundi badalako, eta pelota hundi badalako, eta txapelduna hundi badalako, kartzen dik jendea, baina ia final dezente jokatu dik, eta ia behes segitzaileek eta goitut jo, txapelak irabazten da, oain eulat eta pelota berri beti gehiago kartzen dik, jende berrie. Hori egia da bai, bueno, esan nahi nuen, Olaizola eta hiru jodirela jendea gehien mugitzen dutenak, baina, eta final honi, aparteko maila ematen diotenak, baina bi atzelari haundirekin ari dira, oso lan hona egiten ari diren bi atzelarirekin, eta bi atzelariek lehenbiziko finala dute, eta Oiarren aldeko pankartak pare bat behintzat ikusi ditut, eta Eulateren aldekoak, bi behintzat berari eskeniak bai, biak Oteitzako jendeak, Eulate beste asko bezala, nongoa den erabakitzen zail horietakoa da, Berehala ikusiko dituzue bere datuak. Xabier, aurretik Jokin Etxanizekin hitz pare bat egin nahi nuke. Aurrera ba. Jokin, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bueno, giro aldetik behintzat, menez dago hobea eskatzenik. Animoso goikoak, serio xo, hamen kretxatakoak, baina final handi baten merezi duena. Bai, ez, kriston girua da, eta ez dakit nunbaitzen entzun dobe aldatzen dagoela giroa, ez, azkenengo urteetatik onela, pixkat aldatu indala, baina, bueno, ikusten da izugarrizko giroa daola, eta ez da egitxe. Gusto ematen du, ez? Hemen egotea. Juan eta Pedro, gustora daude. Bai, bai, batez ere Pedro oso ondo ikusten dio, oso zentrauta, eta lasai, ez? Endabiziko finala da, eta ez da egitxe, ikusten dio oso ondo, ez? Juan, igual, pixkat hasieran urdutiago zeba, baina kriston gogoak intzio, eta haber ondo jokatzen duten behintzat. Ze partidu ikusuko? Zaila da, jakitzea ez. Ikusitza ze lau pelotari daren, normalena izango zen partidu handi bat ikustea ez. Baina, bueno, final bat da, gero, ez da izaten erreza ez. Olako egun baten, olako giroak, ondo jokatzea, baina baina eren maia ematen badute, partido oso nahi ikusi dugu. Hala izan da dira, eskerrik asko dugu. Hori da, eskerrik asko dugu. Partida hundia espero du, Jokin Etxanizek ere. Jalen egoni, sufritzea tokatuko zaio. Salvador Bergara, asegartzekoen botilero ari bezalaxe. Binakako txapelketan botileroak jarri zituztela ia badira bizpairu urte. Eta urten lan egin dutenak. Salva Bergara, Salva, Arratsaldeon. Aurrera. Arratsaldeon. Giro bikaina eta itzaki ari gez partidu handi bat jokatzen. Bueno, itzaki iztago, giro ere harra eta ni uste dut partidu harra ikustiko mugen guerra. Zuen mutilak ondo daude istripuaren ahaztuta eta jokatzeko gogotsu. Bueno, handarrak esan dit istripu izan dura, baina ez dut uste ez dut zerreuki eta horretik ez da problemei. Salva, maik aldi zibili zala horrelako finaletan bai pilotari bezala eta bai azken urtegoetan tekniko bezala. Zer partidu espero duzu? Bueno, nik espero borrakatua ez. Zate, lau pilote bastante hoena dire. Eta, bueno, nik uste, nahiko pareja hori dira. Azteko, en fin, gero ikusi hartuko partidua nola azten eta nola buitzen ez. Ondo pasa eta gozatu asko partidu erekin. Bale, zu bezala.
Epaileak Mikel Arroyo, Luis Urrutia eta Eugenio Luis Berrueta eta Eugenio Arriaga izango dira. Pilotariak badakizue zein diren. Aimar Olaizola eta Oier Zeharra Gorriz. Juan Martínez de Irujo eta Pedro Martínez de Ulate Urdinez. Eta Xabier apostu bidea okienez, aldaketarik ez. Duela ordu tardi edo, esan dizuegu, tirua parean zegoela gorri joerarekin. Eta orain bertan artekaren artean entzun daiteken hauxe. Parean. Parean, baina gorri joera txuarekin. Parean kantatzen ari dira, baina gorri diote. Irribarretxu Jokin Etxaniz eta Itxuraz Bederen lasai. Pedro Martínez de Ulate, mutil lasaia dau, patxada ederrekoa. Baina halako partidek gibeli gaundienaren barruak ere mugitzen dituzte. Lasai egon nahi izaten da, baina hori ez da beti lortzen. Salvador Bergara duzu irudiotan, pilotari handia izana, pilotaren sekretu denak dakizkiena, eta bi aldiz binakako txapendun izan zena, bi urtetan jarraian, Bergara bigarrena eta Martinikorenak 22 eta 18 irabazi zieten. 84, 85 demoraldian. Oreja hirugarrena zenari eta Galartza hirugarrenari eta hurrengo urtean 22 eta 15 Alustiza eta Josean Tolosari. Eta gaur bi aurrelarietako bat, bueno, bi atzelarietako bat lehenbiziko aldiz txapeldun izango da. Eta bi aurrelariak bueno, historiaren orrialderik distiratsuenak idazten ari dira. Gaur Aimarrek irabaziko balu, aldi berean hiru txapelak lortu dituen bigarren pilotaria izango litzateke. Retegi lehena da, Retegi bigarrena da. Orain arte hori lortu duen bakarra. Lauterdikoa, buruzburuko txapel nagusia eta binakakoa aldi berean bereak izatea lortu duen bakarra eta gaur irabazi ezkero Aimar izango da bigarrena eta hiru jok berriz. Ba, lauterdiko txapelketan ez du orain arte ez erregin, baina bestela jokatu dituen final denetan sartu da. Buruz buru bi txapelketa jokatu, bat irabazi, bestean ere finalean izan zen. Eta binaka berriz, hiru txapelketa jokatu, lehenbizikoan txapeldun orde, bigarrenean, iazkoan. Txapeldun eta aurten ere hemen da. Eta hori lortu dutenak, hiru aldiz. Jarraian finalean sartzea lortu dutenak, ez dira asko. Maizek 6 urtetan jarraian lortu zuen, Ladutxek, Pampi Ladutxek 3 urtetan, Retegik 4 urtetan, eta Arretxek ere 4 urtetan. Eta orain, hiruko da, hori lortu duena, baina, jakina, lehenbiziko hiru txapelketetan hori lortu duen bakarra. Txapa irean, lehenbiziko sakean orentzatote, urdin. Juan Martínez de Irujo emango dio hasiera finalari. Pilota hautaketetan behin baino gehiagotan izan dira kexak eta protestak aurtengo txapelketan, baina finalerako pilota hautaketan etzen halakorik izan, denak pozik ziren hautatutako pilotekin eta Atano 13garrenak aukeran jarritakoekin. Beti komenigarria izaten da. Horrek pilota onak direnik besterik gabe ziurtatzen ez badu ere, hor dituzue urdinek hautatutako piloten pisua, hor ikusi duzue. Hiru horietako batekin hasiko dira teorian. Eta Xabier, pentsa zenbataineko aldea izango zen diruari dagokionez gorrien aldeko joera. Txapa airetik buelta egin eta gero urdin erakutsi duenean, dirua urdindu egin da. Hoxe da parean.
Pare parean, gutxitan izaten da. Halaxe da gaur. Pilota bat bere izi dute Hirujok eta Eulatek. Zazkiak ez dira urruti. Ari zitzaidan Josean jakin erazten lehen aipatu dugun zerrenda horretan Fernando Arretxe ere aipatu beharrekoa zela. Bueno, eta bai, zehaztasun gehiagorekin hitz eginez, bueno, lehen aipatu ditut Julian Retegi da aldi berean hiru txapelak bere buruaren gainean izan dituen bakarra orain arte. Fernando Arretxe ere hori hiru txapelak bereak izan zituen. Buruz buru txapeldun izana da, Binaka ere txapeldun izana da, behin egin gehiagotan, eta lauterdian ere bai, baina ez urte berean, eh? Hori urte berean lortu duen bakarra, oraingo Julian Retegi handia. Arratsaldeko zazpietarako lau minutu falta, hasi da finala Jaun Andreok. Luze luze atera du Hirujok, eraman zeharrak. Hirujo. Ongi atzeratuz, pilotaka da bikaina, eraman Oierrek. Gaizki jotakoa, kanpora joan zaio. Aurreko pilotaka da ederra izan da. Amarrean baztertutakoa, Oierrek eraman ordea. Eta gero, Juan Martínez de Hirujok eskuinez, gaizki jo du, huts egin du, eta kanpora alde egin dio. Olaizola bigarnak eta zeharrak hautatutako piloten pisua berriz hortxe ikusi duzu. Haze pilota eraman duen horroi errek, eh? Oso zaile. Eta hemen erreza galdure bai, Hirujok. Pilota oso, na? Baina gaizki jo eta kanpora joan zaio. Aimar eta Oier. Gustuko pilotaren bila. Aukeratu dute pilota. Polita ematen du. Bat eta huts. Olaizola bigarrena eta zehar aurretik Aimarren sakea. Goleaz, Hirujo. Atzera zeharrak. Atzelariak nor baino nor. Lehen biziko piloteoa. Aimar jokoan sartu eta ongi atzeratu. Ongi Eulate. Bi atzelari gasi erantan ondo, eh? Oso itxuro non matezidet. Gaizkoa da hori. Eta kora! Gehiegi arrotu du. Pedro Martínez de Eulatek bi eta huts aurretik dira. Aimar eta Oier. Zeharrak lehenbiziko tantoan pilota zailak eraman behar izan ditu, bigarren honetan berriz, berak zain jarri.
Hola, hizo la bigarrena. Zake luzea, bolea zirujo. Txokoan bikain utzi du Aimarrek, hirugarren tantoa gorrientzat. Airez sartzea bat da, baina gero aurkariari erasorako aukerarik ez ematea askoz ere zailagoa da, hori beste kontua da. Orzulo hundie gehitzen dek. Eta aurra junda arrematatzea dietetek, hor mila hundie ikendik. Denbora gutxian, hiru tanto gorrientzat. Berriz ere sartu ordea Irujo. Erason. Ez du behar bezala jodulatek eta orain Komeriak. Eutxi, Aimar. Atzera zeharrak. Aimar gozatzen eta hor bost kuadro ateatzen. Atea berrezuek, pixka ritmo aldatzeko eta agintzeko. Ongi eulate. Ezker ormara ederki bilduz. Erritmoa jartzen Irujo. Bolea bihurria, txost eta tanto. Bat eta hiru. Bolea oso ni manejatzen du mutilonek. Batzuetan luze, besteetan labur eta bihurri, orain horretara xe joan da. Txost egin araziz, Aimarrek lehenbizien ezkerrez jotzeko asmoa zuen. Azkenean eskuin ez saiatu behar izan du. Eta ezin. Hiru joren sakea. Erdikoa. Eraman zeharrak. Ezkerra irez indartxu. Atzera orain, erra pilotaka da. Erreboteko zulotik, eraman zeharrak. Bien tartera, ongi Aimar. Larri-larri eraman duala ere, ederra bezala. Ederra izan da, hiru jo jokatu duen tantoa. Zartako ikuskarria lehendabizi. Amar terditik eta besagain eraman behar izan du zeharrak. Ondoren bien tartera jotakoa ere ederra. Eta azkeneko deja da, bihurria azkarra efektu handiarekin doain denak bere gantzituen. Eira. Dena erakutsi digia, tantontan. Eira, deja da horri. Azkarra. Bagona. Bi eta iru. Sake luzea, zeharrak eraman. Ongi moztua. Eta sartu egin zaio aulateri. Txokora Irujok, eraman Aimarrek. Ezkerra irez oso indartsu Irujo.
lautik. Errestasun ikeragarrikin. Eta Aimarrek eramateko, ez du eraman hor. Hiru jok jotzen duen pilota, lautik jotzen baldin badu ere, nik ez dakit inori ikusi dudan alako indarrik postura horretan eta aleku hortatik. Ikaragarrizko ahala dauka mutilonek, apartekoa da, hor hanketan eta gerrian indarri ikaragarria dago, zalantzari gabe. Eta markatzen ez duenean ere, askotan kontrarioa atzeraka ateratzen behartu, du, asko bortxatzen du. Alare, pelota alere, hori erabateko bat. Beti kostatzen dugu biltzea, bildu beharreko pelota izatetu, baina Aimar bat entzat jarrita zegoan da eraman beharreko pelota guen. Ba, hiru eta usi irabazten hasi dira, Olaizola bigarna eta zeharra. Bat Aimarrek airez egin du. Beste bat, hiru jokaldu du. Beste bat eulatek, eta orain berriz. Hiru jok bi egin ditu, behadaz bat, airez bestea. Aimarre galdutakoa izan da, hirugarrena. Lehen biziko berdintzea, hirujoren sakea. Indartsua eta tanto. Lehen biziko aldiz, oraintxe aurreratu dira. Hirujo eta eulate. Indartsua izan da oso. Sekulako ziztua zeraman egirten bazaio ere zineutsi Oierrek. Orain berriz luze. Pasa! Garbi pasatu da zazkitik. Laburragoa gurutzatua, eraman Oierrek. Gantxo indartsua eta gurutzatua. Ezkerka da bikaina orain. Amarretik Oierrek ezin. Hori da ahala. Ematen da astintzen haidek eta difentzi markatzen. Eta Oskar Lasadun ere ondo Oskar. Jartzen duela ritmo bat oso ondia eta hemen egiten duen mide asko. Eta nik uste dut, bueno, hasi dela oso ongi eta bueno, hor gode. Oskar Lasa izan zen Hirujoren atzelaria. Iberoarrak jokatu zuen lehenbiziko txapelgetan, txapeldun orde izan ziren elkarrekin. Eta hori izan da bere iritzia, behar bezala entzun ez badugu ere. Hirujoren sakea, bolea za Aimarrongi. Ezker zeharra, jaso Aimarrek. Atzera eulatek. Beste ezkerra ire indartsu bat. Gaiztua da, eraman zeharra. Kantxoa Hirujo, ongi Aimar. Bildu, ederki gainera. Gozatu gabea. Ongi atera du Aimarrek pilota bihurri hori. Azkenean, Hirujok berak jo du, atzera Aimarrek. Ongi eulate. Patxadan eta seguru. Aimar.
Erki, eulate, gibel ontatik. Antxoa. Zota mano Imarre, kongi. Erraz eulate, eh? Ba, eta errez kelduz, eh? Ezker horrekin, bi atzela erunik uste, eh? Ondo haidela, eh? Hoy motzegi, bota alare eraman indik, ez, duen erreza, bote ez baitu behar bezala egin. Ezker zehar bikaina Imarre, eraman punpalaster irujok, ireki hori ere punpalaster eraman. Ederki moztu du Imarre, eta buelta eskatu dute, baina nere ustez ere ez da hori buelta emateko inola. Baina ze burrundara. Lau eta bost. Zintzurra bustitzera atoz pilotariak, baina eten aldirik eskatu gabe. Haze tentsioa dagoen, eh? Haundi, eh? Gio zeake, bai, eh? Bakutzen segitzaileke tentsio ikeragarri jartzei eta pelotaritan ikusten, pelotari gine ikusten dek, eh? Oain ala, etorritu behonea, baina hasierako tantotan zuri-zurin da, kolore, buelta eman ez dinik, eta tentsio ikeragarrikin, da, gio, hemen marmar ikeragarri zeok. Kantxan berriz ere lau pilotariak, sakea Aimar Olaizola aterako du. Mikel Unanue, pilotari handia ikusleen artean. Binaka, txapel bat irabazi zuen Unanuek. Larogeita amazazpi, larogeita amazortzi denboraldian, errastirekin, hogeita bi eta hogeita bat, Etxaniz eta Elkororen kontra. Atera du Aimarrek, boleaz, irujo, ez du gurutzatu, ezker zehar bikaina, jaso Aimarrek. Azu zartakoa. Gora. Haze zartako eman dion orain ere. Irujo Aimarrek izan du aukera. Ez garbi-garbia, baina egin duena baino gehiago egiteko bintzat bai. Ez du gurutzatu. Eta gero Irujo leku ikaragarriak egiten ditu hemen. Urdin gustatzen da izatea pixkat, eh? Baina ziren, hasi bakarrik ditu, eta partidu gora bera mundik izan lehizik, baina fresko min gehiago iken ikusten ditu Irujo, eh? Eta beti bezala xe, mutil hau kasta, irabazlea, esate du askotan galdure errezago itxeula baino ritmoa jari, behin ez dik zehatzen, ez dik ikeatzen behin arpegi ematen dik eta eman itxezio galde guztitati, jokuntzio goari. Lauter dien pumpa, atera du, luze, pasa. Ez tira denak ados. Bigarren aldiz atera du sake luzegia, baina ez tanto berean noski. Ea. Da, arrastoaren gainean izango zen bai. Ongi epailea. Bigarrena du. Indartsu zioan oso, bolea zerantzun dio Aimarrek. Emate jo, eh? Haundia ematen dio. Bolea orain, jaso Aimarrek. Txokora berriz ere, igarri egin dio Aimarrek, ongi! Eutsi eulatek. Amarter ditik, ezin bildu, kanpora doa pilota hori, hemen pixu haundia hartzen du pilotak. Haundia! Bost eta sei. Atzeraka etorri eta Amarter ditik ezin izan du bildu. Pedro Martínez deulatek.
Atera du Aimarrek. Boleaz berriz ere Irujo. Be xamarrean hartu behar izan du. Ireki, atzera Irujo. Barruan da. Aimar, gantxoa oso ongi markatua eta tanto! Irujoren ezkerrairea indartsua izan da, baina Aimarri eskura etorri zaio. Zabalean lekutsua ikusi du eta bai zehatz asko gurutzatu ere. Ederra! Seina jaun Andreok! Hortxe duzue! Doktorea, eh? Ederra izan da. Hemen pilota ibili egiten da, erasorako pilotaleku honna dau, defentsarako txarra. Atera du Aimarrek, boleaz berriz ere Irujo. Atzera Oierrek. Aimar Olaizola. Atzera Oierrek. Azez hartakoa eman dio. Ikaragarri eman dio. Ongi eutxi Oierrek, atzera Irujo, garra pilotaka dago ere, brillo ondikoa. Oierrek eraman, txokoan, jaso Aimarrek. Ziztu ondik jokatzen ahitu, gerri munkera garrin, eh? Bati baga bi aurrelarik imateena. Ondian, ondian. Atzelariek eutxi egiten dute. Sendotasuna eman dikoteari. Sartu da hor Irujo, baina ez du behar bezala jo. Berriz ere sartu, txokora Aimarrek, ez ustean harrapatu nahirik. Eta Oierrek gehiegi arrotu du, kendu beharraren beharrarekin. Zazpi eta sei. Ez dakit ez ote duten, etenaldi eskatu behar. Iragarkiak. Zazpi sakeak, sei erreferak. Juan Martínez de Irujoren sakea. Jartzera joan da, eta bai jarri ere. Beste zenbait sakeri adinako indarrik eman gabe, baina ezkerroan gaiz
asko jarriz, begira. Zortzi eta sei. Ba, sartu egin zaio eulateri. Eulate goi harki itendik altur eman eta geho gaina ezkerpa eta sartu. Un palasterrere sartu egin da irujo. Atzera oierre, kongi. Ondo hor atzete aurre joan da eulatere. Lautik indarsu. Bejada kaskarra. Arro, arro, eutxi eulatek. Aurrera egin du Irujo, ezker sota mano ikaragarria. Amarretik. Ederki eutxi oiarzearrak. Bien tartera orain, ongi. Ederki oiarrere. Beste ezker sota mano bat. Atzelariak nor baino nor, partidari eusten. Aimar sartuko da jokoan. Boste terditik, ongi atzeratu. Irujo ez dio utzi atzerago joaten. Ezkertzea rindarsua, ongi Irujo. Erki moztua. Atzera orain. Oie, oie, matea, eh? Ritmo ikeragarri jartzen aidek. Gantxoa! Ongi Aimar! Eta defensan bikain, eh? Aimarre bai, da... Partida erra ikusten ari. Bai, oso, oso bikain, eh? Irujo! Txokoan dejada biurria, jaso Aimarre! Etzen ba, erresa. Sartu egin zaio Oierri. Atzera eulatek, ongi. Hirurogeita hamar pilotaka da. Oier. Kendu, eh? Pelotak da bikain eguen, da hor ezkerpa eten behatziti ondo kendurik. Horain amarretik eskuin ez, eraman, Aimar bila, baina ez zin. Ongi Oier, tanto gorra doa, laroi pilotak da tikora. Oi, gora. Gora joan zai hori, Martínez deulateri pilota gaiztoa, baztertua, zazpi eta zortzi. Atxeen hartzera atoz pilotariak, merezitakoa.
Zazpi Olaizola bigarrenak eta zeharrak, zortzi Martinez de Irujok eta Martinez de Ulatek pilota aldatu egin dute. Gorriek, orain arte, erabili gabea antza denez. Orain atera duten hau. Pilotari buruz ari zarenez, Juan Mari Juaristi daugat hemen ere ondoan. Arratsaldeon, Mari. Arratsaldeon. Bueno, orain artekoak ikusi eta behintzat ez dut uste bihar inork aitzakiari jarriko duenik pelotarekin. Bueno, ez da egit, ez da egit. Bueno, nik ikusiko dut patiun nola bukatzean, da, bueno, neure konkluzio joatu eta gotu, bai. Beti esan izan duzu, hau pilotaleku zaila dela. Ba, ikustea boti askotan kargaute etortzea eta pelotik, frontoi behorre egiteu goraka hori, pelotik ebai, pelotik irugunatan uste nahiko pelota fuerti ala. Bestina maneja hori dira. Inuntzean, partidua, bueno, finala intentsitate ikaragarria duena. Ba, bai, hasieratik gen, partio oso gorrarik gu, laure gairi lan hundik egiten, da, bueno, aminte hona da, eta, bueno, partio hon bat iziteko rekizituan hauske. Zeu atzelaria izan zinelako edo, bi atzelariak ere pikain. Ba, bai, garbi izan da, eta gaina frontu honetan, bizi egiten egin lana, oso importanti eta interesanti da. Ezkerrik asko. Atanoa mairugarrena pilota utatzailearen hitzak entzun dituzue, hemen eskuzarta handiak entzundakoa da behin Atanoa mairugarrena. Behin urte batean, ez dezaket esan buruzari naizelako, ze urtetan izan zen, baina urte batean Gasteizko torneoan pilotaririk onenaren saria eman zioten Atanoa mairugarrenari, orain utatzaile lanak egiten. Azkoititik etorritako beste pilotari profesional ohi bat ere badut hemen inguruan. Jesus Mari Andueza seigarrena. Ladis Galartza ere ikusi duzue. 9-7 atera du Irujok. Eraman oierra. Eulate. Ez du behar bezala aprobetxatu. Atzelariak piloteoan Irujo sartu da eta sutamano beldurgarria berriz ere. 8:30 baztertu eraman oierre gazte pilota. Oso pelota gaizto ateadik. Hau ez asko zobea izango. Urrutirago behintzat bai, 10 baztertutakoa, baina Iaso bila doa Irujo. Gantxoa, eraman Aimarrek. Beste abiadura bat hartzen du tantoak Irujo sartzen denean. Urrutiti txapara joan zaio, ongi markatu bai, baina lauan izan da, lautik sartutakoa, eta txapara joan zaio, 8:09. Pasatu berria dute, 300 pilotakadako muga, 304 garamatzate. Final ederra ikusten ari gara, erritmo bizi-bizian jokatzen ari dira. Eta ez da oraindik hautsi, ez alde batera, ez bestera. Ongi markatu bai, Aimar lekuzkanpo harrapatu du eta horixe probesten saiatu da, baina galdu egin du Irujok. Galdutakoak biditu egindakoak, 7 Olaizolak, 4 egindakoak bakarra galdua. Sake luzea, Irujok boleaz ongi erantzun dio. Aimarri airea kenduz. Ongi oier. Erki. Ematen. Hiruaren pelotaka da, segidan. Ongi eta ondo erantzuten, Eulate, kentzen. Hori ez du behar bezala jo. Bien tartera bizi-bizi. Eharradek. Ongi oier. Eta utxa ongi egin du hor Irujo. Ez ditu oinak behar bezala tinkatu. Ez dakit, azkenean mugimendua ez du behar bezala osatu. Eta utxa ongi egin du. 9. Azken bi pilotak Irujo galdu ditu. Hemen duzue.
Ados jaun Andreok, ados. Sake laburra botez, baina hiru jokberak erantzun dio nola gainera. Zazpira. Ezkerraire luzea, ongi Aimar Sotamano. Erki Oier. Pilota honekin hobeto moldatzen. Bai, eta gozatzen ari dek, pelota honekin. Gutxixeago ibiltzen da. Erresago manejatzeko pilota da. Eta oso ongi moldatzen ari da Oier. Hori ezainona biurri hau berriz ongi atera du irujo erra pilotaka da bikaina jaso hierrek bila doa irujo ez da sartu atzera eulatek ere Txapara joan zaio, jarraian galdu duen hirugarrena, eta hiru hoietatik bi, Txapara joan dako gantxoak, biak onak, baina. Hamar eta bederatzi, aspalditxoko partez, aurretik gorriak, hiru eta huts irabazten hasi dira, Aimar eta zeharra, iruna, Bost eta iru urdinak, sei eta lau, seina, zortzi eta sei, bederatzi eta zazpi, bederatzina, eta orain, asegartzeko bikote aurretik. Salvador Bergara. Asegartzekoen botileroa. Bolea onna hori ere. Eta orain aukera. Jaso. Gora eulate. Pedro galdu duen hirugarrena. Aurreko biak behartuta galdutakoak izan dira. Hau garbia. Eta orain krisialditxo bat, estualdia pasatzen ari dira. Irujo eta Eulate. Eurek eta, galdutakoak izan dira azken lau tantoak. Eta gehiotan agindu balin badu, batipaz Irujon Irujongatik ritmoa behar jarri ulako askotan alare bi tanto atzetik, Irureun eta berrogeita zazpi pilotaka da lan erdietan, hogeita emeretzi minutu, jokoan ia hogei. Sake luzea, ez da pasarik. Gero gaina peloton egin zeharra oso gustua ikusten dek, gozatzen eta agintzen nahi dek. Eroso. Eulate, ongi. Eutsi zeharrak. Erki hori erra. Aimar sartuko da jokoan. Noiz behinka egin beharra dauka. Baina pelotak da harra. Aimar, utz.
Utz egin du. Partida bera da orain. Krisialdian duguna, azken bost tantoak Utzek erabaki dituzte. Enikek izan esango Utzek, bi txapak irujonak... Bai, Utzek ez, galdutakoak. Galdutakoak. Galdutakoak, Utzek ez. Utza azkenengo hau bai, gaizki jotakoa izan delako. Hiru jok berriz, bai, Utz bat tartean, beste bi ongi markatutako ezkerraireak, baina txapara joan zaizkionak, eulateri bat gora, eta orain Aimarrek gaizki jodu. Aukera ona etzin, alare pelotoik Aimarrek gola zizki galtzen, baina ezkerpaten beheran hartu dik. Aimarrek galdu duen bigarren pilota egindakoak lau ditu, dejadaz bat, airez bat, txapaganean bat eta atzean bat. Galdu dituenak biak bat erasoan, bestea ona. Hiru jok berriz egindakoak zazpi, sakez bi, dejadaz bi, airez bat, atzean bi. Galdutakoak, behartutakorik ez, bi erasoan, beste bi onak. Bat zabalera joan zaiona, bestea txapapera. Atzelariek berriz egindakorik ez, zeharrak bakarra galdu du. Eulatek hiru. Baina bi behartutakoak. Irujo. Txistu gehiegitxo, batetik eta bestetik. Erki moztua, jaso Aimarrek. Barrun. Ies egindakoa. Hau gehiago ibiltzen da pelota. Askoz gehiago ibiltzen da. Bolea Zirujo, ezer asko egin gabe. Ongi eulate, eh? Ezkerron man jarriz. Bien tartera. Jaso Aimarrek, Bila Irujo, txokoan ederki. Ederra tanto, lehen da bizi txokoan behartu, gero Bila joan, eta erremate ederra. Amaikana, Irujo egin duen zortzigarrena, airez egin duen bigarrena. Beste horren beste egin behar, partida eta urtengo binakako txapel nagusia irabazteko, amaikana doaz. Erritmo handiko partide ikusten ari gara, maila handikoa. 43 minutu terdi partidak, 22 jokoak. Urdin edo gorri zeuk aukeratu diote artekariek, beraz jokatu nahi duenak behintzat badu aukerarik. Bietara dago dirua. Eta ez da ikusten gainera. Gehiagotan agintzen dute urdinek, hiru jok gehien bat. Baina galdu ere gehixeago egin dute eta zer nahi gertaliteke. Lauterdian pumpa, atera du Irujo, gatza hundia du pilota horrek, eraman zeharrak. Aimar sartuko da jokoan, lauterditik, ongi atzeratuz. Ezker sotamano beldurgarria berriz ematea, Eutsi Oierrek, txokora Irujok, ongi Aimar. Jaso, eulate.
desoiendakoa, gainean, arriskutsua, eraman Aimarrek. Deja da, jaso Aimarrek. Ongi eulate. Sotamano beldurgarria. Zazpian botea Amarretik, eraman Oierrek. Iru jok bien tartera ederki, oso ongi Oierrek. Zeharra elan bikainik, eh? Ederki. Barnean da. Ez du asmatu Irujok. Aimarrek bai galanta eman. Zazpian pumpa Amarretik eulate ederki erraz. Ekendu gainea, eh? Zeharra lan asko egiten, kantonetan bereziki. Erki eulate. Aimar. Defensan gaur gehiotan gorriek ezkergantxoa oso gutxitan sartu, eh? Kendu egin diolako ere bai, eta gehiotan agintzen ari dela burdineke bai. Baina hortxe ziaztek. Partidun zehar Irujo, bate bat gehiotan agintzen ari de, baina galdure gehiotan egin di eta hortzerek. Eta partidu gogorra jokatzen pelotak da, asko amaikana eta lareun... Laureneko lareun da berro itamabi. Gantxo ikuskarria Irujorena. Urrutitik, baina ze gatze eman dio, ze ziztutan irten zaio eskutik eta nola burutzatu du. Ikusteko izan da Irujoren ondar gantxoa. Amabi eta amaika, ia, ea errepikapena erakosten diguten gure lankideek, iragarkietara jo aurretik. Hemen txedugu errepikapena. Lehen da bizi eskuinka da. Zeharrak Amarretik jaso, baina jaso baino gehiago ere, bai? Ea, ea, bukaerara jotzeko modurik badugun lankideok. Lau pilotariak aurkian dira eta... Hau alda bukaera. Bai. Beira, lauter ditik ikustekoa izan da. Orain bai, errepikapena ikusi dugu, amabi eta amaika aurretik urdinak iragarkiak. Sakeak amabi, erreferak amaika. Irujo eta Eulate tanto batez aurretik. Azken tantoan beste irurogeita iru pilotaka da. Lareun eta berrogeita amairu denera. Hogetak lauter ditik sekulako gantxoak sartzen zituela. Askotan esan izan digute, guk ezken nigen nuen ez dautu, Josanek ere sasoi betean ez. Hemen dago errebotean hogetak azte-gazte zeneko argazki bat. Eta honek ere txalotuko zuen. Irujoren azken gantxo hori. Txoko handeja da, ez ainona, eraman Aimarrek. Irujo. Eulate, gongi eskatu dio. Ezkerra ire luzea, Aimarren sotamanoa txapa bera.
zeharra hortzegoen eta ez dakit ez dote dion eskatu, baina Aimarrek horiek ongi aprobetxatzen ditu. Gutxitan utxe egiten ditu. Eta ongi gozatu ezkero tantoa menpean hartzen hasteko aukera ere bai, baina Xapa Perai joan zaio ba, bi tanto zaurretik urdinak. Eraman zeharrak. Atzera gulatek. Ezker horman sartuz. Atzera irufok. Ongi Aimar. Hortik lauter ditik eta ez da inbeste aprobetsatzen ari eulate. Hemen atzetik berriz erraz. Bai, ondo nahi egiten dik, eh? Hemen atzetik kendu gainea, ezkargantxoa, eh? Aimar oso gutxitan sartu, ezkargantxoa, eh? Da, hemen atzetik oso ondo kendu dik. Bolea zirujo. Atzer Aimarrek. Aimarrek epizke eta tea inberrakoela irutizatu nahi, pelotoita denata. Oain, zeharra jo behan honeta. Beak, zulu handi ogirik itzaizkik, gehiago behartzen dik atzelari eta ritmo aldatzeko partidu. Ongi Martínez deulate, lehentxeago esan duguna. Lauter ditik eta bostetik, brillo pixka bat falta du. Baina, gero, pilotaria da. Gibeletik lanak erraz egiten ditu, eta ikusi duzu horre ere zer egin duen. Ezker Orman hiltzera, behira. Amalau eta amaika, hau baino alde handiagorik ez da izan, hau adinakoa bai, iru eta utxean. Orduan aldea gorrientzat izan da. Gero amaika eta bederatzi aurretik izan ditugu gorriak lan erdietan, azken bostantoak urdin. Dirua doblean orain, urdin. Dirua doblean urdin, sakea zen hori, eraman zeharrak. Txokora irujok, ongi Aimar. Galanta eman dio horrere. Ongi Aimar. Ongi Aimar, baina partidu gehinen ia defensan, eh? Eraba defensan. Beste ezkerra ire indartxu bat. Eta tanto. Eta tanto. Ez duen tanto izatekoa, eh? Azte amorrazioa eta kasta erakusten ari den orain ere Irujo. Bada hor indarra, indarra eta kuraia eta usardia eta gauza asko, doain asko. Eta denak behar, hain urte gutxian, hain beste gauza lortzeko. Dinaka hirugarren txapelketa, hirugarren finala. Buruz buru, bi txapelketa jokatu. Bietan finalean sartu. Lehenbiziko txapelketan txapela lortu duen pilotari bakarra. Xavier eta Roberto partia pendut. No, arratzaldeon. Hola, arratzaldeon. Ze partidu gogorra ikusten ari garen. Bai, bai, hemen gogorra ez da, gogorra ezingo, bai, hain arte oso gogorra. Eta ritmo hundiko gainera. Bai, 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 Roberto Garziariño, Asegartze enpresako intendentea. Larogei, larogeita bat. Denboraldiko binakako txapelketan, maiz bigarrenarekin txapeldun izan zen. Bergara bigarrena eta Martinikorenaren aurka Roberto Garziariño. Eta buruz buru, bost final jokatu zituen dena galdu.
Baina galtzeko finalera iritsi egin behar da. Atera du Irujo, ezker horma gehiagirekin. Hori ere, erra pilotaka da eulaterena. Jaso Aimarrek. Ikeat ikusten dit, Aimar, oitan da sartu erdik, Zeharrak ez dipartu dira, baziko. Atzera Aimarrek eskuinez. Urrutira amarretik. Eraman larri-larri eulatek eta Aimarrek txapapera. Gauzak zain jartzen ari zaizkie. Aimar eta Oierri. Eta Aimar, bai, lentxea ojoxan egizan duena. Sartzeko aukera garbirik ez duela egia da. Baina nunbaitetik saiatu beharra dauka. Oier pilotari latza da. Baina Oierrek ezin dio partidari buelta eman. Oierrek eustearekin badu askilan. Eta Aimarrek sartzeko aukera onnik ez. Ekimena ere ez du Irujok bezain ausart hartzen. Eta gero orain pilota erraza galdu du gainera. Bost baditu galduak Aimarrek. Egindakoak lau. Irujok berriz egindakoak bederatzi galdutakoak lau. Irujoren sakea eta tanto. Amazazpi garrena urdinentza eta amazazpi eta amaika eta kontutan hartu beharrekoa, azken tantoia dau. Amaika eta bederatzi aurretik ziren gorriak. Lan erdietan, azken zortzi tantoak, Irujok eta Eulatek egin dituzte. Eta finala, oso ongi bideratu dute orain. Baina hau ez da amaitu Jaun Andreok. Larri xamar baina eraman zeharrak. Atzera Irujok. Erraz. Zeharra. Bolea luzea. Eta Aimarren ezker zeharra txapara. Olaizolak galdu duen seigarren pilota. Egindakoak lau, dejadaz bat, airez bat, txapaganean bat eta atzean bat. Galdutakoak sei baditu dagoeneko. Eta estuasunak, estuasun latzak gorrientzat. Lauterditik. Urrundik hasi da hor. Baina Aimar gehiegi galtzen. Atzelariak lan ona egiten ari dira. Partidari ongi eusten ari dira. Eurei eskatzen zitzaiena ongi egiten ari dira. Aurrean berriz. Ez da oraindik ez erabaki. Baina Irujo lan aparta egiten ari da. Aimarrez. Eta orain sakez egindako beste bat. 19 eta 11. Partida oso ongi bideratu dute, Josean. Bai, ematen dik partidu ausita, erabat ausita daula. Gainea, Aimar partidu erdi arte ondo, onde defensan da, da gutxio izanagatik, amaik, nik izango nire gutxio izanagatik, Irujo jarri dulako ritmoa, partidu guztin, da beak agindu dulako, erabat agindure, alare partidu erdi arte eutxi, amaik eta behatzi jarrituk irabazten, hoi ez duen normala, baina urduzko goiti bera indik, bat emaz Aimarrek. Pelota mordoska galdu,
eta eman gutxi eta Aimar B mailan ez da jokatzen nahi orain. Gantxo Airujok, ongi Aimar. Eutsi Oierrek. Txokora Airujok, garbi egi, arro egi. Zeharra. Etxi. Aimar. Ongi atera du zeharrak. Txokora. Jaso eulatek. Atzera Aimarrek. Urrutira oraingoan. Ea orain. Ongi eulate. Erori eginda, zeharra geraman. Ola izola. Ederra, ederra, eta Aimar mugitu ere. Urrundik ikusi behar izan du. Hiru joren azken gantxo ikuskarria, azea biadura ematen dion pilotari. Hau maila harrigarriko pilotaria da jokoan dagoenean, harrigarria. Historiaren orrialderik distiratsuenetakoa gidazten ari da Juan Martínez de Irujo. Ez da erresa, debutatu eta lehenbiziko bizpairu urtean halako gauzak egitea. Ez da erresa, oraindik ez du finala irabazi, oraindik ez du aurtengo binakakorik irabazi, baina partida ongi bideratua dute, eta Irujo da Eulateren laguntza bikainarekin partida hausten ari dena. Egindakoak 12, sakez lau, dejadaz bi, airez lau, horietatik bi, lauterdeite jotako gantxoak, atzean beste bi, galdu dituenak, bi erasoan, biak txapara joan dako gantxoak, gantxoanak, biak ere, eta beste bi pilota garbi. Baina 12 egin eta 4 galdu. Aimarrek 4 egin eta 6 galdu. Zeharrak eta Eulatek egindakorik ez dute, Oierrek bi galdu ditu, Eulatek 3. Euskadi Irratia sariak. Kazetarien iritziz, pilotan espezializatutako kazetarien iritziz, horien puntuen arabera egiten du pilotaririk onenaren sailkapena, Juan Martínez de Irujo da, sailkapen buru finalean banatuko diren puntuen faltan, Aimar arrapa dezakeen bakarra, eta zerbait xelebrea beharko luke, gaur Aspeko bikoteari txapelak ies egiteko, eta baita Euskadi Irratia saria Irujok ez irabazteko ere. Atera usakea. Ezin eraman Oierrek, 21 eta 11 jaun andreok, sakez 5. Eta argi, azken 12 tantoak jarraian. Tantoila da luzeak egindakoa da, lehen ere Irujo. Hementxe irabazi zion Aimar Olaizolari. Buruz buru, 22 eta bat. Bat eta huts galtzen hasita gero. 22 egin zituen orduan jarraian. Orain 12 daramatzate Irujok eta Eulatek. Azkena falta zaie. Lehen biziko erdia, luzea eta gogorra. Bigarren askoz laburragoa. Irujoren azken sakea izango da. Gurutzatua, eraman zeharrak. Txokora, Jaso Aimarrek.
Ederki eulate. Oantxe, pelotaka aukera hona zima gauxe. Partiduko pelotaka iko bena. Defensan oso ondo, onde pañor. Jetxi. Lautiztik beste aprobetsatu ala, partidu hona, Eulatekin duna. Dudarik ez. Egiten ari dena, zbaita bukatu. Ezkerra ire, bikaina hori ere. Goxo, goxo, utzi handa zeharra, eraman. Bolea, eraman hori ere zeharrak. Beste bolea bat, luzea biak pasatu nahirik, eta tanto! 2006 urteko binakako txapeldun Juan Martínez de Irujo eta Pedro Martínez de Eulate zalantzari gabe aurtengo bikoterik onena. Bejon daiela, txapelketa ikuskarri egin dute da Josean, haze bikotea. Bikote ikeragarri, batek eutxi eta beste kausi. Irujo izan dek lauetan hobenat, diferentzi ikeragarri markatutuna gaur. Amaik arte partidu hona eta gogorra izan dut, baina erabat hausidek eta nik uste Aimarreke goiti bera indula. Juan! Juan, zorionak. Eskerrik asko. Partidu gogorra. Bueno, hazi una final dura, pero final un poco más, más fácil de lo esperado, ¿no? Sí, sobre todo en la segunda parte, porque la primera ha sido dura hasta el 11. Sí. Parece que Aimar ha cogido un poco de daño, en la terna ha sido más fácil, ¿no? Pero bueno, esto es una bomba. Alabarte a ti es fácil, pero Pedro juega a la tira. Ha hecho partidazo, Pedro, ¿no? Incluso igual al principio estoy yo más nervioso que él. Que ha estado muy serio todo el partido, ha fallado poco. Ya le decía yo que el que tiene que fallar soy yo y la verdad que no solo hoy, ha hecho un gran campeonato. Y hemos hecho una gran pareja y por eso hemos sacado la chapela. Y un buen amigo además, Sí, un buen amigo, ¿no? Bueno, pues nada, felicidades. Y ahora por el manomanista, supongo. Sí, hombre, sí. Ahora poco descanso. Una semanita y luego ya preparar, ¿no? Ya y tal. Ganas de hambre de chapela, ¿no? Juan, urrengo urtean, elkarrizketa euskeraz. Urrengo astea. Oso ondo, eskerrik asko. Ondo, hau ausarta horretan ere. Eta Pedro Martínez de Eulate ere harrapatuko dugu. Zorionak, eskerrik asko. Partidu gogorra. Bai, oso gogorra izan da, baina azkenean, garaipena lortuko dugu, eta paso posinago. Ba, lehen zatian oso berdin, bi bikoteak oso berdin, gero zuek nagusi. Bai, bigarren partean uste dut, oso ondo jokatuko dugula eta hori dela eta garaipena lortu dugu. Nor da figura, Juan edo Pedro? Berdakit, bera da. Ondo ospatu eta eskerrik asko. Bale, zuei. Pedro, zorionak. Hori ere gordeta genuen. Euskadi Irratian elkarrizketa bat egina zuen euskaraz, baina berak aitortu zigun. Ez zela bene-benetako ere izan, erdiak apuntatuta eta zituela idatzita, eta oraingo honetan ez zegoen, hor txuletarik, hor ez zegoen apunterik eta tramparik. Euskera zaritu da, garbi, egoki, eta txapeldun haundiak ditugu Juan Martínez de Irujo eta Pedro Martínez de Eulate. Osagarri aparta izan da Pedro Juanentzat. Eta bikote haundia osatu dute txapelketa haundi honetan. Eta Aimarrek berriz, Aimar benetako Aimar ikusi ezaren penarekin geratu gara. 3 minutu besterik ez dugu, ez dakit tarte horretan harrapatu izango dugun galtzaileetako norbait bereziki Aimarri zer gertatu zaion jakinaiko genuke. Koldo, ez dakit harrapatzeko modurik izango dugun. Aldageletara aldein dute, ea... Bueno, bitartean estadistikak gain gainetik behintzat errepasatuko ditugu, Olaizolak egindakoak 6 izan ditu, Dejadaz bat, Airez bat, Txapaganean bat, Atzean bat, galdutakoak 6, Irujok berriz egindakoak 14, Xakez 5, Dejadaz 2, Airez 5, Atzean 2, galdutakoak 4. Eta atzelariek egindakorik ez dute izan, Zeharrak 2 galdu ditu, eta, bueno, 2 galdu ditu, eta... Irujok 5 sake sartu dizkio, Eulateri sakerik ez dio sartu Aimarrek, eta 3 pilota galdu ditu, pilota garbi bakarra galdu ditu. Xabier, eta barkatu moztea, baina hemen ditut bi galtzaileak ere. Aurrera. Bueno, ze partidu berezi ez da, amaikain arte, partidu berdin dua, gogorra, eta gero hautsi eginda. Bai, ala da, nik ustea, bueno, erdi arte bentzaba nahi kongi jokatula, ez bakarra hori izan duan momentu bat. Bera ratxo hona izan dutela, bakarra guke opari asko intu, ez horre erditik aurrean nire bizkot hankak eta kargatu izkit, eta bera velozia hundia ematen ziten, eta nik uste, partio erditik aurrean bintzaba guk intu opari ingatik bentak hartu dutela, eta bera baita esan hor da, bera baitzu garrizko partien dutela, ez, Eulate osongi haitu bat, Irujok nik uste
Velozia da hundia eman dio eta nik uste zorion du, gara daudela, ez? Pelota asko kentzen du, Pedro Agere. Bai, nik uste nik legon esan honen hemen Garbido, ba, bueno, iruko sartzen den, ba, bera gauzten du partio ez bakara batzen, ba, garantia hundiko batzelaria deulate, eta nik uste biege oso txapelketa honen dutela eta zerra jatik ira bazutela. Txapel hori falta zaizu? Bai, ala da ez, ba, urte bat gehiago, zapel hori gabe, baina, bueno, nik uste, bueno, finalen hori ez dela gutxi bakarra pena bat jatik ez, baina, ber, ba, urren urte, no bandik angaztean, nahiz, denboa bat daukit eta berro irabazte, bueno. Zerri gaz, Gaimar. Bale, zi. Eta, Oier ere, arrapatuko dugu, ba, zen galdera batean, Oier, bizati izan dituen partida. Bai, amaika eta berezi arte nahiko ondo utzi diegu, baina hortik aurrera Juanek ritmo handia ezarri du, ez du jakin hortanto batzutan eusten, sorte apur bat ere falta izan du behar bada, eta bueno, gero eurek parte ondia egin dute, eta bueno, horrelakotan ez dago ezer esaten. Ezkerrik asko. Bai, zu. Galtzaiek zintzo asko erantzun diete Koldoren galderei, eta gaurko lehiaketan jarri ditugun 600 euroak azkoitira doaz. Arantxa, Aresti, bikan direntzat izango dira. Zorionak, Arantxa. Zuretzat gaurko sari bikoitzori 600 euro. Zorionak, Aimar Olaizolari eta Oier Zeharrari txapelketa undia egin dutelako eta finalak galtzeko, finaletara iritsi egin behar izaten da. Eta zorionak bereziki txapeldun undia guai, Juan Martínez de Irujo eta Pedro Martínez de Eulateri. Ba besterik ez, Jaun Andreok, etzi aurkeztuko dute buruzburuko txapelketa eta aurki bere alaxe hasiko gara buruzburuko partidekin gozatzen. Eskerrik asko, izan ongi.
Se ha ganado el mercado arriba. Bueno, señores.